Bueno, ba, saioa hasingo du. Eh, aurkezpenik ez ez dute behar, baina bueno, bada ezpa ere, izena buruan izan ditzazuen, ba, e, nere eskerretik hasita, gaur gurekin egongo dira Unai Agirre, Beñat Gaztelumendi, Jon Maia, Maialen Artzaius, Oiana Bartra eta Unai Iturria. Eta besterik gabe, ba, hasteko agurban agotan, ez ez? San Andres jaia jatorri, gaurrotza dute igorri. Negua deritzo horri, koliseuan ederki gaude, bimasailak gorri gorri. Ei barko zer horri, eroso jartzera korri. Gabonda ongi etorri. Gabon hau da itxura eibarko zinemak, bapatean bertxotan oltzan ari denak, oinpean etete arditu ari denak, ara gure bertxorik onenak finenak paperera ez baizik airera irtenak zuen belarrietan biziko direna. Eibarren ez da esango balego badaudeta oso onak badakigu onezkero baina gaurremen ikusi dena ez da ikusten egunero. Ze iragana holtzaratu da, etorkizunatagero. Ederra plaza, ederra gaba, gaur kantura pozik etorri gara. Ez BMW eta ez portxe, iru karroza zarta iru kotxe, ta hoi bezala, pixkat bajatzen bada morala afizioak salba gaitzala. Azaroaren hogeta laua eta eibarren festibala. Nik bihar justu lemoan daukat, gizkaiko semifinala. Badakizuen nolakoa den, txapelketen espirala. Aziera baten, pentsatu nuen, lasai hartu ostirala. Baina uste dut terapiarik onena plazak dirala. Eta bide batez konprobauko dut herri matzen dakidala. Gabon naiz da gaba ezten, afalostera arte asten, Urte aurreruntzta azaro bat dabil San Andresten, Zaiatuko gara eusten, albada ondo abesten, Txikiteoa galdu izanaz da mutu etzaitezten, Txikiteoa galdu izanaz da mutu etzaitezten. Bueno, altza deno, zera, zera, bueno, gaur retorri zarete ibarrera, bertxotara. Eta gehien igual ez da, ez da aldia bertxotara etortzez aretena. Baina, bueno, jakina igoen nuke, eibarrera bertxotara etor, etortzen etzaretenean edo etorri etzaretenean zertara ez, etorri zaretena eibarrera. Ez da, destino turistikoa, baina etorri zantzarete. Orduan, jakina igoen nuke, zertara etorri zaretenean. Inoiz bertxotan hori jakina, baina ala ez Korte inglesa behar badut noan, ni bilbora zuzenean. Neure gogoz noiz etorri nintzen, bilatuz oroimenean, kalkulatzen dut izango zela, hilbera Eta ni bilbo aldetik sarri naizta enaizen atara. Nire aita zen eibarrekoa kontatuko nuen jada. Ta horregaitik garaibatean etortzen nintzen bertara. Gabon garaiko familia fari marabiloso etara. Ipuruara etorri zanaiz beti izan dut begiko. Siniskeriak naiz eta beti izan diren erdi mito. Nik beti galtzen ikusi izan dut, beraz esanuen kito. Bada espada aurten gurtean, enaiz berriz etorriko. nere memorian murgildu naizni, aldudan eta sakonen, eta datua ja aurkitu banekien bai hor goren. Zei barrera etorri nintzan, beste guztiak baino lehen, zer republika hasi zenean, untzaga plazan nengoen. San Juan pare bat pasa zituen beñat gazte arroputzak ta ueuko ikastarotan ornitu nituen funtsak eta ikasle garaiurrunak oroitu dizkit gorputzak Parada ibarren egiten zuen bilborako autobusa. Semea hartuta botillero, hilea zetorri zan unai. Ta astelenan pasa nuena enaiz esplikatzeko gai. Zuen herriko pelotariak garbi esango dizuetai. Izarra hundiak etziran biak, baino txulo galantak bai. Bueno, altxa unai eta maialen hartzai Unai turriaga barkatu. Bueno, zaro aldatuko dugu baiz. Usted, bueno, denon buruetan edo gazako sarraski hor dagoela. Eta, bueno, zuen kasuan ere, e, bereziki. E, mediku baten eta hemen Euskal Herriko mediku baten eta kazetari baten paperean jarriko zaitu usted, unai. Eh, medikoa, zu kazetaria, eta gazako sarraski guztitik, ba, zuen fokua bereziki, edo zuen sumina bereziki joan da kolektibo horietara, medikuena eta kazetarien kolektibora. Nola ikusten duzuen. Berbak agortzen asita dauzkat, ez dut aurkitzen gehiago. aspaldi esan gen du nezin da, egun gehiago igaro medikuak ill ospitalak ler printzipioak akabo han faltadana hain justu hemen anestesiatuta dago Nik zenbakitan ikusten ditut, izenak ta abizenak, eta itzetatik atera nahi, ditut garrasi ozenak. Gerra kontutan kazetariak, Ez dira berdinak denak, kasualitate ziltzen dituzte, egia esaten dutenak. Egiari egoak mostea horixe baita jokoa baina ikusi dugu zer pasaden barru eta kanpokoa medikulez nik sentitu ditut Miña ainorainokoa lenengo miña gero errukia eta ora ingorrotoa Itzak nolatan jaurti daitezke, bomba batzuen erdira, gerra kontuak sortzen dituen, sarraski baten arira. Horma barruan zeuden gehienak, Isilik gelditu dira eta besteak orma hortara atalaiatik begira. Atalaiatik begira nola ilketa eta delitu. Zionisten esku odolduek baiumeta bai mediku. Inkubadorako aurroriek zaizkit gogo bangelditu, horrek gerara ziezpaditu, zeinek geratuko ditu. Distantziatik lan egitea, Naiz izan leiken sortea, nere mingaina edo behatza, sentinezak etorpea. Zer da egia, zer da gezurra, sentitzen naiz arlotea. Igual ni queré o nena nunca, y si lica Al de doña Ollana está peñato. Bueno, aste honetan, ia egunero telebistan agertu den gaia izan da, orain lau urte donostiako diskoteka baten kanpoan hiltzen hiltzen bueno, edo hiltzuten gaztearen kontua. Gaueko istilu batean hiltzuten e, gaztearen kontua. E, zuei tokatuko zaizue edo zuei tokatu zaizue epaiketa horretako herri epaimaiko kide izatea. E, zuen ardura izango da, edo zuen sorbaldetan jarri dute e, akusatuak errudun, edo ez, diren erabakitzeko ardura hori. Igaro dira urteak eta errudunak hauek omen. Abokatuak, kazetariak, zenbat minzen bat eromen. Epaiketari ekin aurretik oiana dudan nengoen ze justizia egin liteken eriotzaren ondore. Egia esan da ze egoera, Orduko parranda beltzak, eta orain biok hartu gaituzte epaie edo legetzat. Igual aldira harakatu edo legeta arauen ertzak, Baina ez dago zel, ze, ez, baina ez dago osabiderik bere familiaren za. Udarako gau sargori batzen jada geratu da urrun. Geroztik zen bat morbo egonden, den testigantza eta lurrun. Naiz eta biok fede honenez epaiketan diardugun, Eda bideek esan digute zepaie man behar dugun. Ta orain gure ikuspuntua eman digu distantziak. Tartean zeuden gaua musika, drogak eta sustantziak. Eta pertsona errugabeen, amets batzuk ebatziak. Baina errudun zer dira eurak edo euren zirkustantzia. Ni ere ados zirkustantzitan sortzen baita zenbait laino. Zenbat istilu, zenbat borroka, eltzen diren gugan aino. Takasu honi begiratuta, nik zalantza bat daukat nio. Hau ezote den gaitzako nago, baten sintoma bat baino. Sintomasko egon aldita dira ostonduta itzalean. Ezin direnak ezelan jaso epai baten magalean. Dana polito ikus daiteke Netflixeko serialean. Baina ez ebez da inzimplea, bizitza errealea. Altxa bueno, altxa joan eta unai agirre bain. Euskal Herretik kanpora begira jarriko gea berriro. E... urte batzuk, trampismoak inazizan joera horrik badirudi martxan jarraitzen duela. Etorri ziren atzeti Bolsonaro, Brasilen, Meloni, Italian, eta orain azkena, Milei, Argentinan. Zenbateraino ikusten duzu urruti mamu hori Euskal Herritik? Entratzen ipi ninaiz, hori esatean, milei egun hauetan, fuego jotakean. Hori izango menda, guztion kaltean, barre egiten gen duen, aspaldi batean eta orainilea dago etxeko atean. Pankarta, errosario erramu, populismo abeti erriaren amu. Galdera egiteaz ezaltzera damu, ultra eskuina eta bere hainbat mamu, nahiago nuke urruti ikusiko banu. Piskanaka jendea, oi dute humildu, ta azkena Madrilen egunero bildu. Lehen lileara mezena, orain boro bildu, baina jo maia bista, gugan aur bildu, askok pentsatzen dute, naiz batzuk isildu. Frankismoari etzaio, Inoiz jarri muga, ez da inoiz epaitu, zeinek dauka duda. Len erdi izkutuko, orain da liliura, piztia bizirikan, orain da kultura eta orain piztia deskontrolatu da. Trampikusi genduen lehenengo peskizan, Tagero Bolsonaro, zanaren gerizan. Milei bezelakoak badaude bizitzan, boksekoa maika ere, dabilo gizan zirko bat ematen du, naize gila izan. Trampek goian jarri du populismo langa ta gero bolsonarok hartu dio txanda. Orain milei eroak gogor jodu danba herriak bozkatu du egia esan da, hau demokraziaren porrota izan da. Bueno, oin gai zero aldatuta, seiontzako ontzako jokutxoa jarri dut, jarriko dut, bueno, bakoitzari e, eibar, bueno, eibarren badago, eibarko iztegi bat, eibarko euskera sustatzeko bere garaien sartutakoa, jende asko kizio kasorik egiten, den, bueno, bakoitzari eibarko euskerako hitz bana esango dizuet, ea bere esan zein den asmatzen duzuen. Zuan, unai zurekin hasita bertan. Ba, zuretako hitza izango da galar, galar, edo galarra, edo galar. Enago ozi urbaina dauka zatxarra Arra dauka barruan hor jartzen dut marra Imagina dezaket Puztuta paparra gizon bat edan duna, larregi patxarra maritxulo tuegin da hemen galarra. Maritxulotu egin da hemen galarra. Bueno, Eibarko joiztegian arabera galarra egur lehorrari esaten zaio. <laughs> Gutxu gora bera. <laughs> e, oiana, zuretzako hitza izango da goitxarra edo goitarra, goitxarra. Asi beharra daukat, berba hori asmatzen, naiz ta oso zaia zaidan, orain uiru ditzen. Aitxitxaren etxean, sarri egon nintzen, ipuruan goialdean zegoen bizitzen, beraz dudarik gabe goitxarra izango zen. Beraz dudarik gabe goitxarra izango zen. Bueno, espero dut edo izango zen, iztegian arabera goitxarrak errepublikanoak zidan. Eta bestiak betarrak zian. <laughs> vale. vale, mai. Zuretzako itza... kabezera. Kabezera. naizta pentsatu dudan buruan topera, naizta itza ibili gora eta bera, ez zaitez erretortzen nere barrenera, alere botako dut, zer den kabezera, igual kabezu dantzatzeko era. Bueno, esaten zuten, ganaduan burua lotzeko sokekin egiten zen korapiloa edo hori omentzen kabezera. Zuretzako hitza refere. Refere. Igual refere hoy gabiltz, zgabilt republikarta en Agian dira baserritarrak ornituz terreno lauez. Eta agian bizioi dira legezkanpoko ardauez eta agian ibiltzen dira kaletik bakarrik gauez. Aber besteak banekizkien, baina eske justu hauez. Tra larai, larai, larai. Baina eske justu hauez. Bueno, refere arbitro edo ingelerako referitik dator. Bere garaian ere jantzia komentzia hizkuntzatan da. E, Beinat, zuri tokatu zaizu izango da, kapirixo. Kapirixo. Banik badakitze san nahi duen, egin dezagun aproba. Gogoratzen zait uda garaia ta abuztuko denbora. Ta kaipirixo bat hartu eta animo guztiak gora. Aukaipirina izan liteke eibartarren estilora. Aukaipirina izan liteke eibartarren estilora. Bueno, iztegian arabera, e, garaibateko baserrietako teilatua eusteko egurrezko abe bat omentzen. eta Unai zuretzako hitza hotzaldapa hotzaldapa La naiz geratu ideia gabean, ta kantatu behar de taldarte obean, alda eta ez dago lauean, otzalda degun, Emendet hauean, arrateko aldapan eguzta gauean. Arrateko aldapan eguzta gauean. Bueno, bai, iztegian arabera, eh, baserrietan egurreloz, egurro egindako parete ideitze zitzaien ganbaran eta egiten zirenetakoak. <laughs> e, bueno, eta burrengo ariketa, oian, oian altxa, mesedez. Bueno, e, atzeko hauek ondo ezagutuko dituzu, eta orduan eskatuko dizu e, pertsona, atzeko kide bakoitzari bertso bana botatzeko. E, bakoitza buruan izaten dugu, bizileku edo bizitoki ideal bat, edo etxe bizitza ideal bat, edo. Gustatuko leitzai gaituko ez, ba, zuk irudikatzea, hauen buruetan dagoen bizileku ideala zein izango zen. Eta ondoren bereaiek erantzungo dute, ea, zuzen zenbiltzan, edo, edo ez. Gure unai agirre da, hain erri txikitakoa, tan nola aldaketa den beti bizitzan gakoa. Nire ustetan bilbo aldera, egin nahi luke saltoa, Beretzako da Nueva Yorken bizitzea bezalakoa. Gipuzkoa rarri bilbon gaurrate bat irikidea. Baina bilatu behar det, aldala aitzikila. Barkatu baino nere nago oso atxikila. Eta barkatu aizu ere ez da, hain txikila. Ta ere zarri, egiten duela amet. Naizta bere hitzak igual, entenditu erdi trabez. Nire ustetan, bilbo aldean, hartu luke gura babez. Bere gorputza handik joan zen, baina bere bihotza e. Nere ikasle garaian, han izan nintzen librea. Nere lehenengo parranda ikasketa eta idea. Berriro pozik egingo nuke bai bilborako bidea. Eta albada izan nahi nuke unairen pixukidea. Beraz orain jon dudanez, non bait kokatu beharra. Berarekin berabili, behar dut molde estandarra. Eta nola ez jon izan behar da, dudagabe bilbotarra. Baina kasu hontan alderantziz da, bilbo dugu jomaiarra. Aspaldi daukat jarria bilbo aldean begia. Etxe txiki bat nainuke, samam ez da alegia. Palkoan bertan sala zukalde, Eta logela erdia eta samamezela iosoa etxe kolorategia Benga pixka bat aldatu behar dut bilbo aizea. Maia leheni ezin eman, lengo guztien klitxea. Eite ben hor hainbat denbora tasukia konplizea. Nire ustetan oberena da, Miramonen bizitzea Miramon ainda ederra Miramon ainda galanta Baina barkatu oiana, sakon sartu duzu anka. Nere etxean nipozik nago ezerrere etzait falta. Azken finean endaia ere bilboko auzo bat data. eta unai oin non kokatu behar dugun deskubritu. Bagian eibarrera beharko litzak emugitu. Bere izaera eta janskeran nahiko egokiak ditu. Egia esan niri orain ezait, Beltza hori kokurritu. Ba ez da destino txarra eta onartzen dizut jada Eibarren ibili denik bazego bat iturriaga Ta azken baten eibar tabiok oso antzekoak gara, kanpotik dago zartzen asita, tabarrutik ederra da. Ba, altxa berriz, unai durea eta bainate bai ba, unai berriz, eibartar baten papelian berriz tokatu zaizu. E, eibarko bikote bi jubilatu bat izango zarete. E, aurten ere, bueno, insersora urtero bezala, aurten ere, ba, apuntatzeko asmoarekin zenbiltzaten, eta unaizuk orain dela hilabete dointzen nun, interneteko ikastaro bat, interneten ibiltzekoa, eta arrotuta edo esan zen, ba, aurten ni apuntatuko naiz internet bidez. Eta eman duten izena, bikote bezala, peñaten izena ere emantzen zen nuen, juteko eta gaur heldu da eskutitza tokatu zaizuen destinoarekin. Eta bainatek karta iriki du eta horri ikusi du. Ama bostegun, otxalearen batetik ama laura, deban. Bikote. <laughs> lastana ez daukazu, berez asmo txarrik, baina kartak utzi nau tristetu xamarrik, ama bostegunean debara bakarrik, ontako etzegoen internet beharrik, ontako etzegoen internet beharri. Ta orain zaparrada beharko dut jasan enter tekla bat behar zuen izan, debarajo bateaz zuk mendarotokatzea ere posiblezan, mendarotok atzea, ere posibleza. Baina deba hautatu insersojokoak, jokoak, ara gaitu nahi bada topoak, otarekin erean han aze gongo dira gure auzokoak, tantxe gongo dira, gure auzokoa. Bai Juanita Alberdi ta Juan Aramburu nahi gabe egiten dugu topo buruz buru Pixuan ez nesopak gozaltzen seguru, baina guk hotelean gozalduko dugu. Baina guk hotelean gozalduko dugu. Berazotel batean itxuraz topeko, Kurasan bana janaz ortxe bekoz beko, Bi kafe txiki edo bi kafe kompleto, Beko tabernan nago asko zazo beto, Beko tabernan nago asko zazo beto. Keha eta zarata zer diren badakit, zugan bateiten dute amaika aitzakik. Bat de baragoaz gu justu horregatik, Zubeko tabernatik ateratzea gatik, Zubeko tabernatik ateratzea gatik. Ardo kolorea dut nunbait masalean, orain jarri nauzu estura zalean, debara oporretan guztiak salean, ze bat debak otxalean, ze bat debak otxalean. Ba agian izotza leia edo orma, hemendik gertu dago, dizantzia sakona, benga anima uzaite, deba ez da broma, debarrik ez palego dana dauka ona, debarrik ez palego dana dauka ona. Ai, debarrik ez dago zertaz Anibiliko gara eibarko gixara, informatiko gisa gaizki zabiltz ara, urren zaitez sukaldaritzara, urrena apunta zaitez sukaldaritzara. Bueno, altxagoain maialen eta ion maia. Bueno, Ibarko San Andres azokara ingo dugu salto. E, Jontzu, baserritarra izango zara. Eta maialen zu eroslea. Bazen biltzen paseoan maialen, eta jonen postuarekin egin duzu topo. Eta ikusi dituzu, sagar batzuk, itxura ederrekoak. De eta esan diozu, ba, eman kilo bat, bo, itxura erra eta. Hasi da, sagarra poltsan sartzen, baina zerbait arraroa somatu diozu, sagar bati. Sagar batek pegatinatxo bat zeukan arte batean. Eroski natur hartzen zuen. Oso pozik nen bilen, Buelta bate maten eta asina inuen Sagar batzuk jaten Eroski jartzen dio Pegatina baten Oni zumorik ere etzaio irteten Oni zumorik ere Ez aio irteten. <laughs> Ni ere arritu naiz, pegatik nakin zut, ez dakit nola dagon, ez eta zerren truk, hauso baserritarra. Kontrarioa dut ziur jarri didala Jose Aramburuk ziur jarri didala Jose Aramburu Besteik ulbak botatzen Ez ibili tira guztia ulertu dut, nik kolpean dida, eibar tarra zarazu, begira, begira, hemen baserritarrak industrialak dira, hemen baserritarrak industrialak dira. Rioa jarri diet denak azpi marra, bakar batek ere du, barrenean arra, denek gainditu dute, euskolabel barra, ta hause da faio bat zekarren bakarra, ta hause da faio bat, Zekarren bakarra. Ustez hemengoa zen ta hartu dut pena lasai apuntatu dut, nik zure izena falloa bakarra zen, ondo beste dena Zuzara hemen dagoen sagarruste lena, zuzara hemen dagoen Nienago ustela garbi bedi, gorri eta sanonago, gorputz da aurpegi, ze nikornitzen ditut, gardotegi, nahi badezu hotxegin unai agirreri, nahi badezu hotxegin unai agirreri. Bai, bai, egingo ditut, Nik gero dei batzuk eta jarriko zaitut, bai erneta bai zut, guztia hemen saltzen duzu lazuk, ekarri mangoa eta barkatuko dizut, ekarri mangoa eta barkatuko dizut. mangoa eskutik daukat, elduta aibala, gora nere zagarra, onta naturala, utzi hor pegatina, utzi hor azala, ziur nago salduko dudala, ziur nago Salduko dudala. Bueno, orain eh bueno, unai nagusi zuretzako da ariketa, baina bueno, danok parte hartuko duzute. Eh, bai, alcha. Bueno, alcha dano nahi baduzute. E, bueno, denbora daramakigu amnistia amnistia gora, amnistia bera. E, besterik ez da entzuten. Bueno, gaur unai zuk aukera edukiko duzu amnistiak emateko edo kentzeko. Orduan zuetako bakoitza bos kartzelaratu, kontatu beharko diozue, zuek egindako delitua zein izan den, eta unaik erabakiko du, zuetako bakoitza, amistiatuko duen, edo ez. Urte batzuek badara mazkit, aurrea eta atzea, baina gaur egunen aiz aurkitzen, iaz nengoen antzea. Badaukat nere lana garbi esadan dana, ta jarri zaidan trantzea, nik egin nuen delitua da, jon hartzea, nik egin nuen delitua da, hartzea. Garai batean horiak aso, unai delitu baina gaurzi zigor gogor artean, sagarra ez dakabitzen, barkatuta guztia, baina ez da amistia, Ena azaite sufritzen, urte oso bat pasa behar duzu, bilbo erdian bizitzen, urte oso bat pasa behar duzu, bilbo erdian bizitzen. mania txiki bat daukat, denek jakin dezatela. Lenda biziko erretzen nuen tabakoaren papela. Iru liburu lau aulki bimai, bertso saioko kartela. Iru taberna, zazpi bat banku udala eta kuartela. Baina eta tamak esan didate, didate, barkatuko didatela. Etxeko semeko kolotxoa izango zara agian. Zeuk esan duzu aspaldi danik zabiltzala komerian. Txiskeroari guztu hartuta eta beti aberian baina bankuaz eta kuartelaz baldin bazabiltzegian, zure busto bat jarriko nuke untzaga plaza erdian. traizioetan traizioena hau izendatzen dut kulmen ez dakit askoz lege austerik askoz txarragorik nunden historiaren horri aldetan, orain bizi naiz galduen, tradiziori tradizionalen, hautsinuen seguruen. Behin eibarrera etorri eta azkarra parkatu nuen. Aparkatu duela arazerdakarren, arazerdakarren. Gu hiru ordu bueltaka, pintxatuta erren. segidan aparkatu posible da barren bapare doirazoaz hori egite arren, baina lehenengo ermunta gero eibarren, baina lehenengo ermunta eibarren. Bi eta amairua zen, justu azaroak baten, nik kopirrait bat lapurtu nuen, naiz ez du nasko ematen. Dora emonen izana, haotxa eta dana, entzun izan da hainbaten. Eta geroztik itxitanago japongo kartzela baten. Eta geroztik itxitanago japongo kartzela baten. Ba genekien bai horren berri eta geunden datu gosez, Zeundelakatz fuerte lotua eta eskuak esposez. Urkullu joan zen ara, eta esan saionara. Ta gero lortu ez ebez, eldutako hankonturatu zan, etzekiela japonesez. Eldutako hankonturatu zan, etzekiela japonesez. Eta orain berriz fijatu behar egindako pekatuan. Ta orain bizta jarri dezagun nire hizkuntza autuan. Eibarren dana errixa, txarrixa eta xapixa, juan gaurkuan kanpuan. Tan ibertako alaba izan eta euskera batuan. Tan alaba izan eta euskera batuan. Bai entzun dira saio aseran zurru marmarrak, baina zer da bil oiana bartra ta olako zarraparrak zu eibarko alaba baina hori ala da Ez dira lasaize lazaize ondo konpontzen dira, eibartarta bilbotarrak. Lazaize ondo konpontzen dira, eibartarta bilbotarrak. Bueno, altxa bain unai eta oianan, anez ez. Bai. E, bueno, zuek bi gazte izango zarete. Eh? Bueno, gazte, gazte xego. <laughs> <laughs> bai, gazte xego. <laughs> parranda ez autu zineten, joan txana buruan, eta intzen duten parranda, oso ondo pasatzen duten, eta, bueno, elkarri kontu batzuk, kontatu zen izkuduten, ba, hobeseago geratzeko edo, edo. Oian azuk esan zen kirola oso gustoko zenuela. Unairi, eta unairek atzera ezileko, ba. bai, nike, bai nik bai, jo, kirola gustuko dut. Eta amaitu zen duten, urrengo igande goizerako, txindokire igotzeko plana eginez. Eta horra zizarete, txindokin gora. Eta guztet, kirola ezpatak ez besteak ez duela gehi egiten. Arrandara atera naizen arauean Oian amoldatzen naiz ni zoru lauean Fanfarroikeri Kirolaria naiz ni bat gauean. Zerio egon ginen gauean berbetan, bestearekin ligatu guranta brometan. Igual ez gabiz fuerte txindokiko bueltan, baina honenak gara beira altsaketan. Izerdia botan nahi gora iristeko, Igande gau ez gaude musaje tristeko, neri esan zen idan barrenak pisteko, zu mozkorra altzeunden neri sinisteko. Ainbat gezur zenidan antza den eskonta, ta pizka bat ez genuela soka, alperrik gaude beraz mendira igota, nahi alduzu nirekin izerdia bota. Suertea tokatzen da igandez batzutan, naiztagu ezinean ibili burrukan. Nolako txea unaino ekarria dutan, egingo aldegu baino txindokiko puntan. Jadanik ez gaudela biok aingazterik, naiz eta orain zauden zu hori usterik. Bale igoko gara ezpada besterik, baina berez ez dago nezesidaderik. saiakera egin dut hau igo genezan, baina ez dakit jarraitu edo eta etzan. Ni ez baina izetorri ibiltzeko presan, bada espadet zaida zuzuk bialdi zesan. Beraz itxiko dugu mendiko atea, gorputzari emango diogu pakea. Eta nigan aurbildu mesedez maitea, benga azidadila aktibitatea. Oraintxe esnatu natu naiz naiz nengoen loti Gustatu egin zaizkit bikoteta toki Eta azalduko det kuadrilan egoki Behin parkina ezkero da txindoki Aprovechatu behar dugu korrontea, eta KOTXETXIKIAN txikian lehenengo kolpea. Pila bat gozatu dut zelako sortea, honi ezaten zaio puntan egotea. Bueno, altxa goain bainat, eta aion maia. Bueno, bi bosei urteko aurren paperean jarriko zaitu ustez. E, aurre badute alako joera bat lehiarako beraien artean lehiarako. Eta askotan sortzen dira alako leia absurdoak beraien artean. Ba, gaurtzueko alako leia batean sartu zarete. Aber zeinen aita den, bestearena baino bea. Ta horra zizarete. Ba, nere aita, ba, nerea, Nik familia ederra daukat, guzti zoratuta nauka. Nire aita da suhiltzailea eta gainera astronauta. Zure aitak izena du Xavier, Tanerea da Leopoldo Tanere aita du aita duzurea baino silabatxo bat gehiago. Ai Leopoldo izenekoa ez dago hainbeste jende, ze izen hori zen orain dela irumende bai irumende dela diozu, ta zer gaitik ezan jasta. Ezken nere aita kristona da, irureun urte dauzka. Irureun urte baditu beraz eta uste zenbait gradu. Baina zure aita ez da anona zure antza baldin badu. Ta zure antza eta zure antza, zer nahi duzu esatea. Zure aita meritu handiena, zure aita izatea. Ez nere aitak zenbait sekretu dauzka beretzat gordeak kroketak ere ipintzen dizkit amonak baino obea. Amona baino kroketa obea zerresan duzu mesede. Jada dudetan jarritan aita bazen neukan ere. Aita bat daukat listoa dena eta ipintzen hau ero zeli liburu bat irakurtzen du egunero, egunero. Aita liburu bat irakurtzen osorikan egunero. Nik ez nuke nahi horren lakorin ere ondoan balego. Zure ondoan ez dezula nahi ala dezu erabaki. Nere aitak asko irakurtzen duta zureak baldaki. Ba nere aita da, konduzitzen da txapeldun. Baina ibarrera etorri ginen taula aparkatu gendun. Berdin izan da berdin audia, berdin Toyota eta Porsche. Nere aitaren garajean da haude igual infinito kotxe. Ba nere aita oituta dago oso toki gogorretan. Ziur si zuraita ez dela egon ez plaentxin oporretan plaentxieta mendaro aizun igualak tira. Nere familiak molatu eiten du debarajoaten dira. Ni askotan erori izan naiz nera itarekin lurrera. Eta astero juaten gera, mendarok ospitalera ospitalera joaten zerala, jon nundaukazu problema. Bihar apustu egingo godegu, noren amaden honen. Orain amaterako sendula hori aurretik banekin, bueno bagoaz, Gure etxera zoa zure aitarekin. Baina, altsa emaz maialen eta oiana. Bueno, laguna zaret, eh? E, Maiale, nada zure lagunik onena, lagunik minena. Da, oiana, maialen da zure laguna. Orte. Orduan, oporretan, bakoitzari bere bidetik joatea tokatu zaizue, baina kasualitatea joan eta toki berera tokatu zaizue oporretan joatea. Bakoitza bere bidetik baina toki berera. Eta maialenek beti zurekin hona du. Gustaia aziera ta hartu dugu jai Antzerako lekua deba edo jaguai Oporrak behar nituen egoteko lasai Oporrak behar nituen zugandik ere bai oporra behar nituen zugandik ere bai. Ni ikusi naueta harritu da seko, ni ere hola nago asko zazo beto, oian azer daukazu bada botatzeko. Beti nago ondoan zuri entzuteko Beti nago ondoan zuri entzuteko Baina iekaina maituta estresak lehertu Opor gara jagura nuela aztertu, ta zu beti ondoan entzuteko gertu. Bakarrik hitzetik zerreztu zu lertu, bakarrik hitzetik zerreztu zu lertu. Etza zuegin oiurik edo deia da Plan honek ez daukata berez ezertxarrik Oiana ez daukazu azaldu beharrik Ze ongi egon gubiok bakarrik Ze ongi egon gubiok bakarrik Eman beharko ditut nik azalpen batzuk, hau ondo pasatzeko egin behar zurrut, mesedez plantxoren bat egin ezazuzuk, tanik kaipirixo bat aterako dizut, tanik kaipirixo bat aterako dizut. Zuk zerraipatu du, zuk kaipirixo ze itz. Horrek neri utzi ditai gogoa murritz. Ze ongi gauden biok bakarrik ta berriz. Imaginatu bainat etorri zan balitz. Imaginatu bainat zan bali. bakarrik oteko hainbeste alegin, baina segi behar dut orain berdin berdin, ba egin beharko nuke oporraldia fin, bainatekin jonekin eta euren aitekin, bainatekin jonekin eta euren aitekin. Hora ingontan gogorik etzaigun ez falta, ez dugu guk egin debatik hanka, Lasai izaite zoiana ez egin zarata, nere aitata maere torri dirata, nere aitata maere torri dirata. Bueno, altxa, bain, unai eta unai. Bueno, biak unai. Da, bueno, izen berdina izateak, ba, sortzen ditu batzutan situazio bereziak edo. Eta urten tokatu zaizue, bueno, urtero bezala, urtarrilean egiten den personaldeko manifestaziora joan zerete, eta topo egin duzue elkar. Hasi zarete oinez, kontu kontari. Da, oinez oaztela biok, entzun duzute, unai. Da, jo, duzu alde batera, eta, ostra ertzainen patruia bat, eta berriro ertzain batek, baina joa zuzenean, unai? Eta, bon, elkarri begira, geratu zarete. Ezagutzen alde zu furgonako hori Ez doa eta ez ta ikusten ongi Baina bule egiten du ozen eta lori Zuri egin dizkizu kenu dobi bi Unai esan du baina, unai haundiena. Hori da txikiena, kulertu duena. Zuzara nire babesta lagun onena. Zuzera zarragoa, zuzera aurrena. Agirre nausunita zuzaitugu unai Iturriaga ere banaiz egiza zu lasai Atso izan nahi nuenak gaur estetik nahi zarragoa naizela eta jendeak ai. Non baita ez zinisten tan eukere justu. Zure gati gaidela eiten deta pustu. Artzazu deneia takartera ustu begiratutzen diot baina justu, justu. Zeatik ez gera joaten gu beste aldera. Horregatik guk korrik ebak, ebak, ba. egin gora bera. Beinatek daki erretzen kuarte zera. Behar bada orain ez da hortako garaia. Ta azkaralek alde egiten behar degu saia. Berriro ere du darela una ja Eezta gugatikari isildu begaia. Es que una inla dan añ zen arrunta. Ezkerrak ateratzen diogun geuk punta. Ondoko honek ere unai pinta dauka. Unai seme guztiok aldauka gukulpa. Unaia hartzaina da baina beiarena Hain zen orko horrek esan nahi duena Ulertzen duzu izkuntza zuk txakurrarena Gioritz izena jarri beharko da urrena semerik badauka zuzuku ez jarri. Joriz jartzera enoa hori ez ekarri. Lehenengo kurritu zaitestu eta larri. Zerbaiten da deuka txindokiren barri. Hemen ari garata tanundago ertzaina Horain txepuztu zaigu zintzurreko zaina Ni banoa zuk segi hemen ala jaina Lodituko zaiguna haoko mingaina Bueno patrulla ere aparte juanda eske beldurtu ditut neugatik izan da. Bulaka egin alde zu horren propaganda. Biogara ertzainak moztu eta txanda. Bueno, altxa oain mesedez, e, Beñat, Jon eta Maialen. Bueno, zueik, zueiruok nebarre izango zarete. Eh? Eta e, bilera bat egitea tokatu zaizue, zuen gurasoen erentzia banatzeko. E, bueno, badago zer banatu, badago zer banatu eta bilera erajoatzarete. Eh? Zuen asmoa, e, bilerara ba, tranquil joan, eta ez duzu espero inungoko liskarrik. Maiko hitz egin da dago, eta ez duzu hitz e, egin. Baina, atzean dauden zuen irubikotek ere bilerara joatea erabaki dute. Eta hor ere beraien hitzen bat esateko aukera izango dute. dute. eskatuko dizuet iparragirren doinuan egitea ba, zuen erentzia banatzeko kontu hori eta zuen atzean dagoen bakoitza zuen bikotea izango da, eta tartean, a, bueno, bere iritzia ere emango du. <gurra> bai, altxan ere zuek ere. Bai, gurasoak hildia eta erentzia ganatu behar dut. Bueno, bakoitza joan zaizkigu gura soak ta. Hau da drama daukaguna, oe gainean dauzkat klinexak, eta argazki albuma. Anai tratu, edo zerrez firmatu, lasaitu zaitez laguna. Erentziaren gainetik dago gure arteko maitasuna. Erentziaren gainetik dago gure arteko maitasuna. Guztia zegon kontrolatuta, gure amaren bertsioan eta banatu behar gendula, bere informazioan. Zeme honen azarazu, despeie jatu itzazu. Azigara sesioan, dena banatu beharko genduke, alturan proportzioan, dena banatu beharko genduke, alturan proportzioan. Egoera hau gogorra data, Ez bedi gogorregia, neri berdin zait laur dena erena, edo berdin zait erdia. Altua da frikia, zuk zaintza txikia, ez jonek dio egia, nik nahi dut aitan bola, Tazuk txako lindegia. Nik nahi dutaitan hartzaitxabola, Tazuk txako lindegia. Lautxalet dira beren garaje, Eta beren jardin berde, Horiengatik aserretzerik ez daukagu ala fede. Naiz engainatzen saia, gioneztezua naia. Unai egizu mesede, neri berdintzait debako etxea uzten badidate ere. Neri berdintzait debako etxea usten badidate ere. Ta une baten etxeko sala, bihurtu da horreaga, anaiarrebak atake baten, Txorra da eta txorra da. Kontuan ez hartu ba bikoten altura. Aber ezindiet laga, neri dirua ez zait importa, prinzipio kontu bat da. Neri dirua ez zait importa, prinzipio kontu bat da. Printzipioak jarri garen ez, hemen lasai eserita, zuretzat anorgako eliza, zuk santelmoko ermita. Ez firmatu inola, odola, odola, odola. Ez ez esango dut tita, Nere bikote alproja honek dena lapurtuko ditzta. Nere bikote alproja honek dena lapurtuko ditzta. Zure bikote alproja hori odolgintzan doktorea, erentziaren banaketau, ez doa hain dotorea. Ilea dana onentzat, eta samamens Bera da anai ordea, zerbaiten gatik zen gure aita zurea baino obea zerbait egatik zen gure aita, zurea baino obea. Ba nere aita etzen Leopoldo, baizik eta Jose Joakin, nere aitakin etzaitez sartu, odola daukat irakin. Altuena izan zen, azkena desangratzen. Sakrifikauko naiz, enfin. Benga baleni geratuko naiz eibarreko etxiakin. Benga baleni geratuko naiz, eibarreko etxiakin. Ene hau xeda gezurroldea, Ene hau da panorama, Ez dut firmatzen lehen niona, gutxiozuek esana. Irum eta biaitaz honek dirudit dalas, Neretzako nahi dut dana, bere tripatik irten zineten, baina etzen zuen ama. Bere tripatik irten zineten, baina etzen zuen ama. Ta, bueno, saioa aurrea bera badijo, eta E amaitzen joteko danok puntuka librean egiten baldin ez da gize eh, doinuetan nola ez dakit baino beharko da hasi ta bukatu niona pasako naiz ze etzara hasi <laughs> Jon arren ez gaizazu gehiago nasi esangura duguna nola adierasi baloia galdu data zeinek irabazi baloia galdu data zeinek irabazi orain ni naiz nik nahi dudalako <laughs> kolauzeralako Aubeti sentitzen da txulota galako baloirik ez dago eta gaude joko kanpo. Gure Leopoldito horregin du salto. Ondora etorri zaitan aia dalako. Ondora etorri zaitan aia dalako. Gaizki konpontzen gera, gueta ordena, gueta... Ai. Beinat da onena. Ze burukarratua bertxolariena. Nor noren familidan oixe da problema. Ez es errezin esan behar dena. Kompartitu ezazu zure zoramena. Kompartitu ezazu zure zoramena. Bueno, zein izango da lehen da, lehen da karia galdera argia. Pentsatze utxak sortzen dira nanagia. Hori gauzauna ez da, hori ez da saria. Hori kastigo bat da ez da oparia. Jon maialitzateke autagai garbia. Jon maialitzateke autagai garbia. Lendak ari zatea, baino ez falta. Ara ez sartu hanka. Joni piñiko aldegu erdi japonez data. Berri zere txakurrak egiten du zaunka. Mila alor jorratzen da biltxipitxapa. Lasai dakari sentitzen jasentitzen data. Lazaileen dakari jasentitzen data. Hori da ba guk faltan daukagun bakarra. Eta ez da txarra. Jomaia lehen dakari eta ei Unaike zandun gixan agian galarra mangoaren itxuran saltzen du sagarra. Gutxien ez izan bedi errepublikarra, gutxien ez izan bedi errepublikarra. Ea balio dezun esan saionara hau bai saio da. Zurekin beintzat ongi ibiliko gara. Benga urterako joan japoniara. Ta ez berriz bueltatu eibarko plazara. Arigato entzule oso ona zara. Arigato entzule oso ona zara. ba, haus e, eh, izan da urtengo San Andresetako bertso saioa. Eskerrik asko denoi gerturatze eta, bueno, saio hau bizirik mantentze Eta, bueno, datorren urtean berriz. Eta besterik gabe, ba, bertso lari nagurrekin nutziko Eskerrik asko zuei emanaz, agurra nahi kanta, saio egin baitegu, bertsoz bertso tanta tanta, esangot hauts larriz, sala erdian jarriz, hemen diketxera joanta, astelenatik koliseora, badago alde astelenatik koliseora, Badago alde Akabo gure gaurko bertxo aleginak, betoz orain zerbeza eta kaipirinak. Ez asko hainbat parreginak, mila esker eibarko bertxo zale finak. Nere aitaren partez denoi eskuminak. Agurraita, agurra mabukatu da gure lanatagora eibarren fama. Urtarrilean kantu bat gara, dakart ona, zuen gana, mila esker banan bana, adio. Eibar, lastana, beti zeruan, zerana. Etorrita horri pentsatu izan dutain baten, zein iri undia zulo txiki baten, naizta xarma mageiago izan zenezaken, naizta jarduten dugun edo zerresaten. Segiza zue horren eibartar izaten. Segiza zue horren eibartar izaten. Bi ordu pasa kantatzen, agian askida, Ezkerrak eman behar denoi guztira, zuen txalo aingozo eta barren diztira, joan liteke edo zein koliseo erdira, lehoi guztiak horren jatorrak balira. Koliseo ban falta Cesar diote igual da torre la biar bitartean guztiok mainfulnez gaurreta hemen orain gaudenez kanpoko oldarren Arabera, Eutsi, Euskerai, Arren, Durangon, Bilbon eta Eibarren.